Asteburuan Eskoziako hiriburuan Edimburgoko Murray Field estadioan Eskoziak eta Frantziak sei nazioetako lehen partida jokatu zuten. Eskoziako lorea himnoa eta Frantziako Marseillesa entzun ziren bi taldetako jokalari zintzaleak norgehiagorako piztuz. Frantzia zen favorito, baina Eskoziarrak oso gogorrak dira etxean, eta sei nazioetan huts bakarrak garaipenerako bidea asko zailtzen du. Frantziak egin zuen lehen sakea, eta oso gogor ekin zion partiduari presioa izugarria gauzatuz. Presioaren adibidirik argiena Rougegi hegalekoaren plakaje indartsua ezpairi gabe. Hitz bakarrean, beldurgarria, Frantzia garaipenaren bila hasiera hasieratik. Jokalari frantses guztiak Rougegiren motivazioarekin bazeuden Eskozia galdua zegoen. Alare Eskoziako amabostekoa etzen hain errezki kilduko, eta are gutxiago beraien zaleen aurrean. Frantziarren zelaian sartu eta entxegoa lortzeko metro gutxi batzuen faltan ediziren eginalean etxekoak. Orduan, Eskoziaren erasoaldia gelditzeko, Imanol Arinordoki euskaldunak baloia oztopatu zuen uztartzirekian eta epaileak zigor kolpea adierazi zuen. Patersonek Eskoziaren kapitainak 3-0 markagailua ezartzeko baliatu zuen zigor kolpea, etxekoak aurretik jarriz. Imanol berriro saiatu zen, baina zurikoak defentsan ondo ari ziren. Orduan, defentsa oso itxia zegoela baliotuz, frantziarrek baloia zabaldu zuten eta Basterodek partidako lehen entxegoa lortu zuen. Edimburgoraino gerturatutako frantziarre zaleen presentzia nabaritu zen, bai horixe. Eskoziarrek frantziarren aurrelariei kontra egiteko defentsa bildu zuten eta urdineko jokalariek hori baliotu zuten baloia zabaldu eta Basteroden bidez entxegoa lortzeko. 3-5, bizitariak aurretik. Parrak zigor kolpe bat baliatuz frantziarren aldea areagotu zuen, 3-8. Patersonek beste zigor kolpe batekin erantzun zion markagailuan 6-8koa jarriz. Berriro frantziarrek erasoan nagusitasuna erakutsi zuten, arriskua Eskoziarren entxegu gunera ari zen gerturatzen. Parrak baloia zabaldu eta berrirore frantziarrek jauziren bidez defentsa lekuz kanpo harrapatu zuten. Puntan ondo jarraituz baloia jaso eta Basterodi emantzion honen potentzia bilatzeko. Basterodek keino ginez azken defentsari iskin egin zion eta bere taldearentzat eta bere kontu pertsonalerako bigarren entxegua lortu zuen, 6-15. Imanolek hiru lardenei laguntzeko defentsa finkatu ondoren eguneko protagonista izan zen Basterodi baloia emantzion. Honek baloia pasatzeko keino egin zuen, baina barrurantz sartuta bigarren entxegoa lortu zuen Frantziaren lasaitasunerako. Atsedenaldira 6-15 markagailuarekin iritsi ziren beraz, eta ordura arte protagonista nagusia Basterod izan zen. Bigarren zateari Eskoziak eman zion hasiera, gaizki eman ere, jokalariek zuzenean baloia kanpora bidali eta jabetzan galdu baitzuten. Eta jabetza baliatuz zigor kolpea eskuratu zuen Frantziako amabostekoak. Parrak 3 puntu lortu zituen markagailuan 12 puntuko aldea ezarriz, 6-18. Frantziako zaleak garaipena ospatzen hasiak ziren dagoeneko, orain arte jaun eta jabe baitziren bizitariak. Etxeko taldeak entxegoak lortzerik ez zuen inola ere. Behintzat Patersonek 3. aldiz baloia makilen artetik igaro eta 9-18 gerturatu ziren Eskoziako jokalariak. Eskoziarrek alboko sake batetik entxegua lortzeko azken alegina egin zuten markagailua itxuratzeko. Erasoan gogor hasi ziren eta frantziarren defentsak lan handia egin behar izan zuen etxeko jokalariak gelditzeko. Uztartzei dikitik baloia zabaldu eta defentsaren presioa ikusita egalez aldatzea erabaki zuen joko zabaltzaileak. Baina frantziarrak argi ibili ziren oraingo honetan eta baloia berreskuratu zuten Eskoziarren zorigaitzorako. 80. minutua igarota zegoenez, baloia uztartze irikitik zuzenean zelaitik atera zuten frantziarrek. Murray Fillen, Eskozia 9, Frantzia 18.